Harri salda. Bi eskaliren istorioa da. Manezen eta Petiren istorioa. Herriz ebiltzan. Lehen, pobreek bazekiten zein etxetan ziren ongietorriak. Horregatik, aste guziez bisitaino baten egitera joaiten ziren etxe haietara. Baina bi gizon horiek alfer ziriak ziren. Ez zuten sekula eskukaldi bat eskaintzen. Hori dela eta, Maiena, laborari prestuak, bere korralean sartzen ikusi zituelarik, erabaki zuen etzela urrik alduko. Eta urontzitara bat baizik etziela emanen. Bai eta ere lo egiteko xoko bat selauruan. Hara beraz, gure bizirtzilak atean joka. Maienak irekizien eta ejan. Zein gaizki heldu zareten, ogi eskasia naiz. Auzoari galdegin beharko diot arratsuntako doia. Manez, bietarik abilena, ohartua zen Maienak etzuela usaiako begitartia. Eta erantzion, etzazula bururik hauts gaixo etxeko Andrea. Egun ez dugu lasto pixka bat baizik behar piskolatzeko. Lastoa baizik ezpalin bat duzue behar, gure selaurua hartaz betea da, zoazte gostuan. Petie harritua zen. Etzekien ze pentsa. Lagunari begiratzen zion zerbait erran nahiz, baina hak isiltzeko keinua egin zion. Emaztea eskertu zuten eta igaitekotan zirelarik, Manezek erantzuen. Banizuke bai zerbait eskatzeko, gure afaria zure su gainean egosarazten alduguia? Gaur, harri salda eginen dugu. Harri salda? Bai hori da guk, pobreak ezagutzen dugun errezeta bat. Manezek orduan elze bat galdegin zion eta urez bete zuen. Korralean harri lodi zenbait bildu zituen eta iturrian garbitu onduan egosten ezarri. Memento baten buruan, aire misteriotsu batez erran zuen. Errezetak sekretu bat badu eta ez dakit salatzen ahal dizudanet. Emaztea jakin minak jana zegoen. Eskua papoaren gainean ezarri zuen eta zin egin zuen ez ziola sekula xanta neori salatuko. Orduan Manezek erran zuen. Egia erran azabat behar litzateke. Ez balin bada besterik bere ala banua baten txerka. Bai, eltzearen erdi-erdian ezarri behar da eta harriak inguruan. Zinez salda hauta izan dadin eta harriek beren gustu hoberena eman dezaten, hiruz palau pastanagre eta beste hainbeste patata gehitu beharko genizkioke, pena da ezpaititugu. Berdin muntadu, dugunarekin eginen dugu. Maienak orduan errantzuen etzela berantegi eta lasterka abiatu zen eskaz ziren baratzekarien bila. Eta elzean sartu zituzten. Orain salda zaindu behar da, errantzuen Manezek. Beste egitekorik baldin baduzu, zoaz, guk begia txikiko diogu. Egina izanen delarik, oiu eginen dizugu. Emaztea behi jestira joan zen. Jesteti gelditu zelarik, supazterera itzuli zen. Biarloteek salda guztia ikemeliklik irentxia zuten eta gainera Maienak beretzat prestatua zuen xingarpuska ere. Ontsa engainatu zuten. Bere baitan erran zuen. Urde horiek engainatu naute baina orain ene aldi. Alegia deusez galdegin zien. Ez duzue enegatua ikusi aments. Ez? Beraz, ongarrimetaren gainera joan adateke leher egitera. Zergatik leher egitera? Arratoientzat preste zarria nuen xingarpuska pozoindatua janduke. Xingarpuska pozoindatua? Erranaldia bukatu orduko, korralearen erdian zeuden biak, goitika, tripako minez, barnean zuten guzia husten ari. Orduz geroztik, Maienak ez zituen sekula gehiago bazter haietan ikusi.
istorio hau kontatu dizuegu gurian bere kontatu moduan. Hala izan, hala ez izan, zuen bihotzak entzun dezan.